Kaixo, bideo tutorial honetan atzera elikadura digitala emateko era ezberdinak azalduko ditut. Abantailak eta desabantailak agertuz. Horretarako Driveko dokumentuetan atzera elikadura nola eman daiteken adibide batzuk emango dizkizuet. Driveko dokumentuetan gaudela, galdera batzuk luzatu dizkiet ikasleei, nik Classroom bidez egin dut, baina postaz edo Drive bidez egin daitezke, bidali daiteke, eta erantzun da entregatu diat. Orduan, hau zuzendu behar dut eta atzera elikadura eman. Hasteko aukera bat dauka Driveko dokumentuek daukate edizio moduan egon beharrean iradokizun moduan egotea. Eta horrela egin dezaket nik edozein zuzenketa. Adibidez, hau beharrean jarri nahi badut. Listo, hemen jarri diot. Berdez dago, ondo dagoena eta ezabatutu diot txarto dagoena. Eta hau ateratzen da ohar bezala. Azken batean, ari naiz atzera elikadura ematen. Nola izan beharko luken esaten. Hori aukera bada zuzenketak egiteko. Baina berriro edizio modura joan da, egin dezaket beste modu batera ere. Adibidez, hau gaizki idatzi badu, beste kolore batez jarriko diot, eta esango diot hori zuzentzeko. Eta horiek zuzendu beharko ditu. Beste aukera bat, oharrena. Imaginatu, paragrafo honen inguruko ohartxo bat esan nahi dio dela. Atzera elikadura eman nahi dio dela. Hemen aukeratu ondoren agertzen zait ohartxoaren edo iruzkinaren ikurra. Hemendik ere egin dezaket. Eta hemen agertzen zaio iruzkina. Hau, erantzun ahalko du ikasleak ere. Beste aukera bat, ahozko iruzkinak egitea da, oharrak jartzea. Bukaruren bidez, egin diot ahozko iruzkin bat, orduan egingo dut, audio honen esteka lortu. Kopiatuko dut hau, eta joango naiz iruzkin bat sartzera. Gehitu iruzkina, eta itxatziko dut helbidea audioarena. Eta hemen klikatuta entzun ahalko du ikasleak nik esan dio dana. Audioak gauza orokorretarako balio dezakete. Eta bestelako zuzenketa hauek gauza zehatzagoetarako. Bakoitzak bere alde onak eta ez hain onak dauzkate. Hau testu dokumentuei dagokionez. Baina beste aukera batzuk ere badaude. Pentsa aurkezpen bat egin didate kasu honetan, taldeka, eta honen atzera elikadura eman behar diet. Posible da baita ere, edo marrazki batena, edo infografia bat egin badute. Horrelago kasuetan, lehen bezala sartu daitezke oharrak, iruzkinak, testu iruzkinak, lehen esan dugun bezala, baita audioarenak, baina hau luzea denez, komeni zait beste modu batera egitea. Egingo dut, bideo baten bidez, joango naiz diapositibaz. Diapositiba esaten zer dagoen ondo eta zer komeni litzateken hobetzea. Nola egingo dut? Screencastify-rekin, bideoa grabatzeko aplikazio honekin, nik ja egin diet, oharra, bideo oharra edo bideo iruzkina, eta egingo dudana da, esteka kopiatu. Gogoratu, Chromeen instalatuta daukadala aplikazioa. Hau beste bideo baten azalduta daukat. Bideo tutorialak egiteko beste bideo batean, nola instalatu behar den, baina nik ja badaukat instalatuta. Eta hemen ja grabatzen hasi, egingo nuke bideo ohar hori gero atzera elikadura emateko. Nik ja egina daukat, Screencastify gaudela, hemen partekatzeko aukerak begiratu genezake, eta ikusten dut ondo dagoela, edonork estekarekin ikusi dezake. Kopiatuko dut, helbidea, eta berriro zuzendu behar dudan aurkezpenean nagoela,
lan guztiaren bideo iruzkina egingo diot. Hortarako, iruzkinak, eta hemen klikatuta beraiek ikusiko dute bideoa. Hau zertarako erabili? Kasu honetan bezala, gauza luzeak direnean, eta zehatz mehatz nahi duanean iruzkinak egin atal ezberdinena. Eta horrela, badauzkagu, 4 edo 5, hemen modu, atzera elikadura emateko ikaslei. Besterik gabe, baliogarria izango zaizuelakoan, hurren arte.